Iñaki Arrietaren txanda da orain. Bera Mondragon Goi Eskola Politeknikotik dator, Ingeniaritza Mekanikoan eta Energia Elektrikoan doktorea da, eta nahi duzunean. Esker, bueno, egon ondenoi. Buen arte dana kimikaleriako, bueno, materiali buruz itzen dizue, ni besterako gai bati buruz itzen dizuet, bai, fabrikazioari buruz. Larraitze komentatu duzu bezala, irakaslea naiz Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, eta fabrikazio prozesutan eta bereziki mekanizatuan ibiltzen naiz. Bai, gaur egun edozein elementu dugu erosine bezue, bagoiarak, torlojoak, edo kotxatai ez, ezate naturala juten, bizik eta dendara jutzateo erostea, bai, dendara eritxean jolen, bai, horrek prozesua jarretzeu. Bai, laura komentatu duen bezala, bai, meategitara edo minetara juten dira, forma hontan burnia eta karbono hartu, bai, labe handi batean sartu, dana elkartu, eta gero laminaziora bidaltzen da, nahi degun forma atatzeko, guk hori fabrikatzeko, edo zein prozesukin. Bai, orokorrean, bueno, prozesu asko daude, bai, mekanizazioak, loturak, bai, soldadore izango litzatekeena, txapa konformazioa, plastikoen prozesaketa, forja aldaketa, eta sando ganik, mekanizazio prozesuei buruz itzingo izuet. Bai, oinarrizkoenako ezagunenak, hiru izango liateke, bai, tornaketa, fresaketa eta zulaketa, zer da mekanizazioa, bai, azkenen erreminta o elementu zorrotz batekin, orokorrean metal bati, forma bereziak ematea. Bai, esan dako tornaketan, bai, elementu zilindrikoak mekanizatuko lirateke, o elementu zilindrikoi forma eman, fersaketan mota guztiako, bai, orokorran karratua diren elementuei, ba, beste forma ere ditzak eman, eta zulaketa, orderaz taladarra doetzeana, zuloakin, besteik ez. Eta, bo, no arkitu ezak egun mekanizatua gaur egun, bai, ez medikuntzan, hortz bat erortzatza egunean, eta beste berria jartzeko, bai, gure gorputza eta hortz berrean artean egiteko torlojoak adibidez. Edo zurra puskatzea egunean, ba, bueno, zurretako torlojo horiek. Edo aldatu behar degunean, bueno, bixaia adinkoentzako elementua dira, bai, ba, buru femolarra eta kopaze eta bularra, ba, mekanizatu bidez. Hore gazkinetan, isatxak, bai, motoreko zati asko, erosur gaiotan, abiedura kaxa, ardatzak eta bar, eta kotxeko elementu asko, bai, abidura kaxa, kulatak, eta nola diardatzak adibidez. Bai, eta ze garrantzia du mekanizatua gaur egun. Bai, adibidez, herrialde industrializatuetako euneko kostean euneko amabosta mekanizatuan dago. Bai, eta Euskal Autonomik erkidegoan, bai, polazio aktiboaren, bai, langile guztiaren euneko geita marra, bai, industrian egiten duela, eta bitatik euneko amara amabi, bai, hogeita mausmina pertsonen mekanizatioan ingurean iten dulan, bai, enpresa askotan. Bai, mila enpresa nio gehiagotan. Bai, eta zer egiten dugu ikerkuntzan, bai, ez, ba, materiala, bai, nola ateratzen den, bai, o prozesua modelizatu, bai, beste eskaldea mekanizatu, edo, bueno, bai, eremu askotan ibiltzen gea, bai, eremu askotarako, bai, aeronautika, automobilgintza, eta, bueno, elementu askorekin hiltzen gara lanian. Bai, eta azken eukatzeko, hori guk mekanizatzean materialan ateratzen ikertzen dugu, horrek informazio asko ematen dugalako. Bai, hor bi interesari bat. Hori gero, bueno, ez da nean egon naiz, eta interesaldin bakatzu, ba, azalpen gehiago emango dizkizuet. Eta, bueno, azkenik ez nakan ezer prestatua, baina, bueno, nire aurreko kidei gehitzen naiz, Eureka bitzirik kastagorta, ba, esan ez, bano, honek duen garrantzia eta gora ipatu bai larraitzek eta hemengo bestek irekite duten lana, ba, zientzari bultzak emateko. Bestik ez den barretik.